Gamifikan hasi nintzen, oin dela 10 urte lur sail hauetan. Garai hartan, txikerragoak ziren nire lur sailak, eta edatzen joan naz, astiro. Eta oin 5.000 metro negutegi ditut, eta kanpoko soroetan 5 hektare inguru. Sortzen ditugu hainbeste barazkiak eta frutak, lekak, tomateak, piperrak, 60-70 barazki sorta ederra. Frutarbolak, estia, frutu gorriak, sandia eta meloia esaten dugu baita. Hemen urte osoan 2 langile finko dago. Izaten dugu momentu kritiko batzuk eta orduan nire senideak eta nire lagunek etorten dire nire laguntzan. Partikularrez aparte, nire salmenta zapaturo Bilboko merkatuan izaten da eta barikuetan Mungiako azokan. Banoa merkatura. Zein izan laiteke gure indargunea? Aniztasuna. Nire helburua da hasten jarraitzea. Nire produktu ekologikoak ospitaletan eta ikastoletan egon arte. Sukaldean oso ona naiz, eta kriston kalabaza risotto prestako dut. Joseba, badakizu nire sukaldatzeko trebetasuna, eta gauziko duzu zelako plater fina egingo du.